Azaroaren 30ean, Urnietan, boxeo gaua izango dugu, eta 6 borrokaldi izango dira, azkenekoa Iban Estebez, Urnietarra, bertan izango dugu, eta hemen daukago gurekin, Iban nola ikusten duk, datorren ostiraleko, hilaren azaroaren 30eko borrokaldi hau? Ondo ikusten, entrenamendu aletikan oso ondo junda dana, kristona entrenatu egia esan zautua nago, gorputza zautua daka, eta irasi bar deula, bai ala bai, gaina herrian egiten deula aurreneko aldiz, eta bueno, aurrera eman bar deu burruka hau. Boxeolari moduan, zenbat denbora da, hasi itzela? Base emazkitia, dagoeneko 8 urte. 8 urte. Profesional bezala 2 urte, amateur bezala beste 6 bat urte, eta bueno. Bai. Eta pixka kontatuko digu nola izan zen esperientzia, bai amateur moduan eta bai profesional eta salto egin ondoren? Bidea eta nola izan zen? Bai, pixka bat, zenbat konbate, nola pixka bat? Bai, amateur hasi nintzen dura 8 bat urte, 30 bat burruka egin ditun, amateur mailan. Sekula ez nekan pentsaturik profesional mailara jutzia, ez nekan pentsaturik salto ematia. Ezkeran eman nun, paruan ere gantu dintzalako, pixka diru atatzeko hortikan, bizitzekoa ezin izkua da, baina eta hola, hasi nintzen profesional mailan eta gaur arte. 8 bat burruka dauzka, eta bidea ez da arrasa. Oin arte nahiko urte txarra eukinun baita ere, arazo batzuen gatik eta, baina, hemen digan horrela, azken buruka ondo atazan, eta uste du hemen urritako ere ondo atakoela. Bai, hobeto jotia espero. Eta zer esan behar, eta horrela entrenatzeko eta boxeoa egin nahi duenak zer dauka? Zuen zea bakarrikan, entrenamendu edo tokia bakarrikan Pako Bueno edo hori bakarrikan dago aukeran? Pako Bueno berez Gipuzkoan dagoen gimnasiorik ospetsuena dela esango genuke. Bai. Gero anoetan beste bat badago, baina xumeago esango dugu, txikiago, Gero kinboxineko, hainbat, martuten, ententxerpen da olako baina. Baina boxeo dana, ez ez Pako Bueno dala erreferentzi nagusiena, ez, Gipuzko mailan. Bai. Eta gaur egun boxeoa bera nola ikusten du? Boxeoaren egoera esan dezagun. Nahiko gain bera, badiru pixat diotzen nahi dela, ez, profesional batxu bagea, Gipuzko mailan. Bai. Lau bat uste gaur egun. Bere momentu txarra aukidula, oin uste pixak gora kai jola. Baina ez da hola bere momentu hobenian, ez? Ez da la lehenko urtzaien garaikoak, eta... Ze falta da, erreferentzia izango den boxeolari den bat, edo... Bai. Zarantzarik gabe. Falta da hori, ez? Azkerotan izena emateu ospea, ez? Esango dugu orduan. Bai. Eta boxeolari batek ze urtek arte edo noiz arte dauka bere ibilbidea? Noiz bukatzen da boxeolari baten ibilbidea? Ez dago epe mugarik. Demostratzen ari da gaur egun boxeolari asko berroi urtekin ari diala munduko txapeldunak izaten. Ezagutu dut Hopkins bat, Bernard Hopkins, Amerikarra berroita zei urtekin entzantzala munduko txapelduna, duela pare bat urte. Leno gazteago, baina uste garaiak aldatu dira bai txilindura izan bai kilo askotan eta jendea gero ez da gehiago usten diola, ez, bere sasoiari. Bai. Eta Iban, noiz arte ikusiko dugu? Momentuz jarraituko ez. Momentuz burruka onaino eta, zauzko bat atzean aurrera eta gerokuak. Eta Urnietako boxeo jaialdi horri buruz, zer esango zenioke jendeari? Adibidez, inoiz boxeo zea batez, belada bat edo boxeo emanaldi bat ikustea joan ez denari zer esango zenioke? Animatzeko, badiru di oso gogorra dela gogorra da ezar ez, kolpea jartzen dialako, eta baina, animatzeko eta, erranin asko, sekula junezian, pertsona batzuk esan zidaten, beste modu baten ikusi dutela zuzenian, ez? Zuzenen ikusi ondoren? Telebistar ikusi duten, gogortasuna handia zekala, baina gero, behin ikusita hor, pertsonalki ez, burukaten zuzenian, eta zatuten, bere xarma badakala, ez? Bai, ezta? Beraz, jendeari esango jokek, animatzeko eta ikustera joateko zuzenean behin bada ere. Bere arte badaka, orduan, bai, ezta? Arte hori ikusteko, probatzeko, behin gogatik, ez aiela doize pasako, orduan, animatu, ikusi eta,